Gurre alzale itxu, ginenak lehenago, orain aukeratzerik ez balitz nahiago, ni biak txalotzeko desiatzen nago, baina albada Eibar pixka bat gehiago, baina albada Eibar pixka bat gehiago. Nik daukat realeko bazkide karneta, baina bihotza ezin banatu taldeka. Eibar animatzea hobe baitarteka, behar handiagoa izango du eta, behar handiagoa izango du eta. Onaino heldu arte nolako trotea, bateko eskaria besteko kolpea, nik ere Eibarren alde oiu bat botea, lehiatzea ez baita aurka egotea, lehiatzea ez baita aurka egotea. Aurka ez egotea nik ere gustuko, animatu zelaira atera orduko, ta badaude amaika gubion moduko, ipuruan ez gera danokabituko, ipuruan ez gera danokabituko. Takabitu ezina izango da pena, ura ere haunditzen astea onena, aldundiak ekarri xoxata baimena, zubieta eraikitzen gastatu zuena, zubieta eraikitzen gastatu zuena. Egia da dirua antzaigula falta, baina pasako degu lehenengo aldapa. Jokalari aldetik realak ze trampa, gureak beraiek utziak dirata, gureak beraiek utziak dirata. Orain arte nintzen horretan erori, trukean uzten zuten milioi bat edo bi, jokalari onenak eraman da tori, Leicester igual Reala Eibarren arrobi, Leicester igual Reala Eibarren arrobi. Nik ere firmatuko nuke ba hainbeste, realekoa guri jokalari eske, gu gorri eta urdin ez aldezu uste, Leicester Bartzelonakin nastuko gaituzte, Leicester Bartzelonakin nastuko gaituzte. Aldea da ipuruan ta noukanpen jardun, ansartzen direlako horren beste lagun, baina txikian alde egin behar egun, alden bitarte biak anima ditzagun, alden bitarte biak anima ditzagun. Gu ere trabatuta angaudenez ala, futbolean arnastu zarauzko kresala,
animatu ditzagun diozun bezala, ta aldela Eibarrek irabaz dezala, ta aldela Eibarrek irabaz dezala.